Eneko Sagardoi! Gabon, Eneko! Gabon! Ongi etorri gurek esara, zer moduz daude? Ondo! Zari, zari, zari gurekin. Hamen jarriko nes? Eneko Sagardoi... Barkatu, eske! Gauza bat eman behar diote, Eneko! Sartu, sartu! Hola, Eneko, zer moduz! Hola, eske, indizut, nola, haina hundilla zean, bufanda hundilla indizut. Baina hemen jarten banaz, jazta. Jarriko izut? Claro. A ber, hola. Eta txikigoa zeaneako, balio izu baita bufanda mopa bezala. Claro. Eta zupuntea, eroitzen eta zupunt etxeko salatio. Etxeku eda, super indoz, handmade. Bai, nola, bakizu nola hamster bat eukinun hiltzana. Ahi ba. Ba, nahi hiltzen ezkiten hamsterrak, ba, hilek pixkanan biltzen juten nahiz kaja txiki baten, puru kaja baten. Eta geho hilekin ikendet, arie josteko. Zeo no eneko? Nire hamsterran hilekin indao dao. Ze polita. Zutako bihotzen. Kerrik asko, zurine. Batez ere bihotzen da. Janere lekoa jungo nahiz, bai. Atxo entzuen zuentzako ne bauzket eta gauzak. Nik aukeran, zinten niko aneo, eh? Barkatuko dugu Julen. Ah, ni. Bai. Aleti. Ba, eskudo ere zu jarri diozu. Bai. Bale, bordauta, politia, ondo, orain bai? Ez que urdinez neuken dut eta gorri eta txuri. Izan nahiteke aletikekoa edo uali bestela. Mira. Osa modukoa. Pegau gaitzea. Bale. Shakira bezela. Bai. Nega zu saloga juten dianen hau ama, porque anundo bituko zazu. Ezkerra garri konten dugu bezurine, eskerrik asko. Ni eskerre. Eneko Sagardoi, barkatu enredo agatik. Bai, itanto. Zer moduz daude? Ondo. Ondo. Oso ondo. Gustora. Bai, bai, oso gustora. Aktorea. Aktori. Aktorea. Danetik bizkat. Aktore lanetan egia da urte batzuk ja badara matzazula. Bost urte. Naiz eta zuk zeban urte dituzu. Ama sei, ama zazpi. Ama bost. Ah, begira. Ogeita iru urte, Eneko. Gazte txartela. Ogeita iru urte. Ogeita iru urte eta, bueno, besteak bestea urten, hartu duzu parte, bueno, parte hartu bakarrik ez. Izan zara protagonista Euskal Herriko bi pelikularik arrakastatxuenetan. Handia batetik eta errementari pelikula bestetik. Zuk zeman neurten duzu, Eneko? Bat larogeita bost, nire kuadriakuek esango zuen bat larogeita lau. Ba, larogeita lau bost buelta hortan. Eta atzoko erraldoiak neurtzen zuen? Bi berrogeita bira heldu zen. Nola egin duzu hori, Eneko? Dieta berezi batekin. Ah! Claro, asko janda edo. Ez da hogeiz jau bier. Ez, ba, erabili duguz modu pilo batetako trampak. Ez dugu asko espliketan, zesaten dugu dala zinien magia, eta ez dugu gure bez jenti horri biltzea nun dauen trampio begiratzen. Baina, bueno, gauza pilo bat egin dien. Imagino zen gide zapur bat. Ez dugu truko guztiak aireratuko, noski, baina ze prozesu bizi behar izan du Eneko Sagardoik altzoko erraldoiaren paperean edo bere ezur haragitan sartzeko? Ba, prozesu luzia izan da, ez? Gauza asko, azteko fizikoki bi berrogeita bira eltzi eta berreun kilotara eltzia. Prozesu luzea erantzun aproposena da, nik uste dut. Claro, eskolan da, prozesu luzea... Era bat. Handia, dimentsio duna. Hori da. Bai, hori alde batetik fizikoki, izan dela oso exigentia, 6 kilo galduna bezen rodajien. Baina beste alde batetik ere bai, psikologikoki ere bai, olako personaje baten sartzi, ez da, azten eta azten eta azten da bien personaje baten, eta ze sufrimentu eta ze kalamidade. Barkatuen jo nahi noa, badakizuek ere galdetu nahi diozu Elenek hori, baina eski ni daukat... Eski zazulaten berbetan. Benetako kuriosia, ez, hau asko ingortazait. Ze gertatu den Eneko Sagardoiren matrai ezurarekin, mandibularekin. Ze, klaro, handia pelikulan Eneko... Bueno, trampatxo batzuekin eta, baina oso ahondi ikusen dugu, baina bere arpegian ze efektu erabili dute Eneko arpegi horren handia erakusteko? Ba, behitu, lan ahonditzen egin dagoa, Ainhoa Eskizabelek, dala makillatzaileek, diseinau dauna makillajia, baina gero egon da truko oso simple bat, dala nik neuk mandibula ataratzen. Nola? Rodajien. Nola? Nola bindu, eh? Eta... Ez dago protesirik ez dizute ezer gehitu. Eukidotaz agin batzuk, agin berezi batzuk. Eta gero noiz behinka beste gauza batzuk. Noi esan da. Bale, bale, bale. Baina, saiatu nahi dut nik hori egiten. Gauza bera. Antxon handia izatera. Antxon izatetik handia izatera. Eskua jarri. Ez, Popeye da hori, Antxon. Hori da. Popeye. Baina, bere pelikulak. Ostra, zeten zioa, Eneko, rodaje guztian. Matrai ezurra kanpon atera da? Bai. Horrek ez izu lesi horik edo utzi? Ba, bai. Ba, bai, zabaitura errodajia, eta neuko nemen olako tensiu, behitu, ukin hemen antzerki aitenen bilen bitartien, eta azte burutako baten junitzen rodajetik zuzenien, eta hain abene antzerkia, eta amaieran, kompainiakoek esan duztien,
Eneko, ez dakiz epazetan jatzu, baina egon zara, emanaldi guztia... Bai. Onoan. Ez da oso eskerroneko kinua gainera. Ez da oso eskerroneko kinua. Eta, ba, pentsau zenbateraino sartu nintzen horretan. Wow, paperean. Eta gero kriston mine, eta egun nintzen fisioterapeutan gana, zen eguko nahu dana tenso. Eta fisioak masaje eman zizun, hemen. Bai, hemen. Apeian. Hemen eta lepuen, eske, dana afektetan dago mandibula. Wow. Mm-hmm. Bueno, neko, handia, ja ikusi dugu zinematan, errementari be, bueno, bertan, diaurunak etxen zu, ondioak anestu ikusi zitxezen egon da. Baina, handian ingurun, bai, dakau ziritxak, eta horregati bagu kalera jungaz, eta inkestatxu baten jau, jentik ikusi otera hoa handia, jundi zinemara, gustatu algaku, ikus dezagun. Bai, azte buru onta junaiz ikustea. Ez, baina, intentzia dakat joateko. Zineman nik junitzen Vitoria Eugenia, eta bueno, oso du. Gusta junitzen, altzoko izan da, ba, juteko goganeken. Ba ez, baina, bueno, zehoz egiten die pelikulataz. Eta, bueno, pinta hona dakala esan die. Bai, bai, ikusi nun, ba, guen dela bi aste dola eben Donostin ikusi nun, da, bai, bueno, gustau zitzaiten, eh? Zain dut aukera ikusteko da, gustatu zait. Oso ondo grabatua, historia oso polita, eta nahiko gustoratea nintzen. Ba, ondo, oso polita da, egia esan imaginak da dena oso polita da azka. Esan zingeo aginean, hola, grabauta daula, de bai. O, ez dakit, no, hemen dikan gertut. Ondo egindako filma irutuzteiten. Bertako irudik. Oso, triste ez dan pelikula, baina bertako irudik asko transmititzuela irutuzai. Bueno, ba, nik eneko egaldera bat ingo nion, da, haber benetan pelikulan ze partetan intzaion zaiena aktore papela edo ze inkostatu zaion gehiena. Ze irutuzaizu altzoko izkerako euskalki erabiltzea pelikula barrenen? Errexin atzaizu? Nola lortu zenuen pertsonajea hain handia itea eta ondo gehatzea, realista gehatzea. Nola egin dezuten pelikula aspaliko giro hori egiteko? Aber, zan duzu mesedez? Eneko, zema galera! Nik, modua antolatu xeagoa motako izizu. Bate, akordatzen zara. Galdetzen zuen, altzoko euskalkira nola egokitu ote duzun zure izketa? Nire izkera dela Durangoko izkerien. Osa, dik horra heltzeko, eta zori bakarrik, 19. mendea hasierako izkera. Eta aginekin, osa, zan traba bat abestinatzetik. Ba, bueno, nire ustez ere aktorien lan hori da, ez da estatu batuetan eta aktore inglesako soituta dauz, asentuekin lan egitera, eta usteot, guk Euskal Herrizen beba, deko gule altxor bate aktoriok, ba, Gipuzkoako ahoskerien, tona zinue, arabakue, dana dalakue, berabiltzeko. Eta orduan izan zen, Joseba Usabiagari esker, bera Tolosarra da, berak errez zeukon, zentzu horretan. Eta, bueno, ba, berak asko lagundu nindun, ja kastinetik, bialdu osten Tolosako euskerara pasauta kastineko gidoia. Eta, bueno, ba, zetak eta eseak eta aginak eta izan zen prozesu bat, ba, eta gero esaldi bat, adibidez, esaten abena, ginuzaten edo ginutazen edo ginutazen. Auskalo. Oso ondo gertu gabe ere, bota behintzat. Batintza da, esaten dut botatzeko zuk bota, eta jazta. Gero sinesgarri geratu da, erabat, hori bai. Beste batek galdetzen zuen, pelikulako, bueno, errodaian, momenturik zailena zein izan ote den zuretzat? Ba, momenturik zailena, esango nuke, enoi spoiler handirik egitera, baina izan zen elurretan. Bai. Ze hotza? Hotza handia. Galanta. Handia. Amaten daun nahita egiten dutela, eta oso kutria da. Osa, itxi egon, ja, sinonimu egitopau diotaz. Otz galanta. Otz galanta, demaseko. Hori, sekulako. Bai, bueno, sekulako. Neko,